ba, aurreneko saioa bukatuta, bigarrenarekin hasiko gera eta horretarako ba, hemen izango dugun mai inguruan parte hartuko duten izlariak gonbidatuko ditut gora igotzeko, mesez, hemen jarriko gera, Ruben Sánchez Bakaikoa da bat, Gasteizko Aldezarreko eta gaizki esaten dut beti, anitzateko dinamizatzaile oia, Aitor Barrio Kanal Markinez, Goian Elkartetik, Goitzurrutiko Etxea Laskibar Seaskatik, eta Arantxa Kaminos Lantxotegi Elkartetik, eta vale, eta Jasmine Cris Labatik. Eta etxo bizkat utziko dio gure Jasmineri garantzari hemen. Vale, vale. Pentsu bat dela, vale. Vale, vale. Naizu erdiko hiek. Hola, xa. Primera. Bueno, ba, aurkezpen txiki horrekin ona igo arazi ditut, baina beraiei eskertuko diegu hobeto azaltzeko, ba, nondik datozen eta zer den egiten dutena, ezta? Hezkuntza harreragune, euskara harreragune, deitu diegu mai inguruari eta hain zuzen ba, bazuen proiektu hoien berri ezagutu nahi genuke. Agian ordena jarraitzagatik, Egoitz ondori ditzen zurekin aste baldin naiz, Egoitz Zurrutiko Etxea Laskibar, esan dugu, zehaskatik datorrela, eta bueno, aurreneko galdera hoxe da, pixka bate pertsona migratzaileekin zein lan egiten duzuen ezagutu nahiko genuke, eta horrekin lotuta, ba, ea euskara aintzat hartzen dezuten lan horretan, eta nola, ezta, zein toki duen. Badabil? Bai, bueno. Periferiatik periferiara heldu naiz. Periferiako periferiatik, Siberoan bizi naiz, eta antxu hiru ordu eman ditut onaino etortzeko, orduan, begira. Euskal Herria luze zabalean. No, beraz, Goitzurrutiko Etxea Laskibar nauzue, Seaskako hezkuntza zuzendaria. Beraz, egiaren erraiteko behidurrek galdetu zidanean hemen parte hartzea, astapenean pixkat gaia nundik hartu ez nekien. Ez dut hemen azalduko Seaskak zer egiten duen, ez baita hori helburua. Baina gehiago ba, inklusioa ardatz harturik egiten edo egiten saiatzen garena labur aipatzea. Atzo zuen ez trompatzen izan zenuten ere aurkezpenik, eta tartean Eguzki Urteagak hitzartu zuen, eta pentsatzen dute Eguzki Urteagaren mintzaldiak hainbat eskema mugitu zituela, migrazioaz mintzatzen garenean, Euskal Herrian aldagai arrunt ezberdinak pairatzen edo bizi ditugulako. O, pairatzen diot, nire ustez Ipar Euskal Herritik pairatzen ditugulako, ez dut nola erran, Euskal Herriari egiten den ekarpen modura bizitzen bestelako migrazioak izan daitezken bezala, azalduko dut, horregatik erabili dut pairatu hitza, kasu eman, espresi egina da. Beraz, hortik abiaturik, Ipar Euskal Herriko errealitatea argazki aukan zenuten, Eguzkik aipatuko zizuen urtean 3.000 pertsona berri heldu direla Euskal Herrira bizitzera. Heldu diren horiek hainitzetan seme alaba guti dute, adin batekoak dira, eta kategoria sozial batekoak. Orduan, gertatzen ari da ordezkapen soziokultural, baina baita ere klase irizpidetan zedarritzen dena, horrek eragiten duen guztiarekin. Eta horrek barnean ondorio larriak eragiten ditu, hizkuntza helburuei eta hizkuntza realitateari dagokionez beste ezer ez aipatzeagatik. Hori da argazkia, argazki iluna. Guk erronka bezala ezarria dugu, Ipar Euskal Herriko egoera soziolinguistikoa aintzat hartuz, Seaska tazari naiz, nahi bali madugu hizkuntzak bere bidea egin dezan, gutxieneko 150 behar da lortu, horiek dira finkatuak diren helburuak, ba, guk amets bezala ezarria dugu, Seaskan, onduko hamarkadetan, Ipar Euskal Herriko aurren 150 eskolatua izan dadin lortzea. Murgiltzeri gabe nekez lortuko baitugu. Ban, hori erranda, egungo egunean gertatzen dena da, jada gertatzen ari dela
gure familien eta ikasleen soziologia aldaketa ikaragarria. Hizkuntza irizpidei dagokienez besterik ez bada ere. Eta horrek asko zailtzen du egunerokoan gure erronka. Ikastolara hurbiltzen diren familiak, tipologia momentu honetan da, ba, gehienak frantsesele bakarrak direla bikotean, eta beraz, haien seme-alabek ez dutela inolako harremanik hizkuntzarekin ikastolan sartzen diren arte. Ba, horrek beraz, eramaten gaitu gara batetara, nun ba, bar dugun ikuspegia erabat aldatu. Hori da kuadroa eta hori da gure egin beharra. Nik adatik agian gero ondutik ez tabaidara sartu gabe, nahi nituzke gogo eta batzu partekatu hemen. Ustez, ba, egiten garen horri ematen diolako bestelako sakontasun bat. Duan, erran bezala, familiari gehienak heldu dira frantses mundu batetik, eta heldu zaizkigu gurera. Orduan, nik egiten duan galdera da eta egiten dugun galdera, inklusioaren gogo eta ardatz harturik, zer garen sortzez? Sortzez ez gara garen bezalakoak, ez gira euskaldun sortzen. Orduan, euskaldun egiten gara. Eta hortik dator gakoa, euskaldun izatea autu bat izan behar da. Eta bizi garen munduan, euskalduntasun autu horrek ezaugarri bereziak izan behar ditu. Gure ustez, autu horri ematen diolako beste dimentsio bat. Eta hor kokatzen dut kurtsora Ipar Euskal Herrian bizi dugun egoeran. Eta ezinbestean aintzat hartu behar dugu, ezagutua ez den, ukatua den, herri eta hizkuntza bat dela, gurea. Eta zergaitik diot hori, azken batean horrek behartzen gaituelako hizkuntzari balio berezi jakin batzu ematea. Posizio hortatik kokatzen garenean, migrazioaren gaiak hartzen du bestelako sakontasun bat. Orduan, atzo eguzkik aipatu zuen bezala, 3.000 pertsona heldu dira kanpotik Frantziatik, baina tartean badira hainitz migrazioa, bestelako migrazio pairatuak ekarri dituena Ipar Euskal Herrira. Eta hene iduriko, eta momentu honetan guretzat hori erronka dela jakinda, gure aliatuak izan behar dute edo izango dira, edo izan daitezen bidea zabaldu behar dugu. Azken batean, bai horretarako behar dugu jabetu gure posizioaz. Behar dugu jabetu zapaldua den hizkuntza baten hiztuna garela, eta zapaldua den hizkuntza hori bizi berritu nahi dugula. Eta hizkuntza zapaldu baten kontzientzia hortatik, bestelako zapalkuntzak pairatzen dituzten pertsona horiekiko hurbiltasun bat eraikitzeko manera badela, da nire konbentzimendua. Ara, uste dut hor badela bide bat lantzekoa, eta nik adibide bezala bakarrik ezarriko dut gure Siberoako bizi naizen herri auzoan gertatu zena orain dela 4 urte. Erakusten duena zer bide egiteko dugun, baina erakusten duena ere ze baliabide beharko ditugun ez herri bide hortan. Hor ba, Siriako gatazka tarteko familia kurdo bat atarratzen parasutatua izan zen. Parasutatua diot, ala gertatu baitzen. Ez zuten jakin atarratzera etortzen zirela, Paueko aireportura edu ziren arte. Eta ez egiten nora heltzen ziren, ez nuen, ez ezer. Bertara hurbildu ziren, eta bertan elkarte batek errezibitu zituen, eta hor, elkarte horren kezka nagusia zen, zer egin familia horrek bere lekua egin zezan atarratzen. Ba, lagundu behar ziren, egoera zinen zaurgarri batean heldu ziren, guztia egin zuten borondate onarekin, baina aurrak bat zituzten, eta aurrak eskolatzeko gune atorri zenean, hor galdera nagusi bat pausatu zen, eta zein eskolatan eskolatu behar dira. Orduan, nun kokatua gara? Frantzian, Euskal Herrian, inklusiorako bidea zein hizkuntzak ahalbidetzen du frantsesak, euskarak, herrian lekua egitea ezberdin gertatuko zen, baldin eta ikastolan eskolatuak izango balira. Baina, ez zen ala gertatu, eta frantses eskola publikoan sartu zituzten. Baina, familia horrek badu bestalde, sentsibilitate jakin bat beren jatorriagatik kurdoak dira Euskal Herrian bizi dugun historiarekin, eta
ba, denboraren poderioz harremanak egiten joan ziren, eta bo, egun, da eguna nun eta dolutzen diren egin zuten autuaz. Baina bestelako aukerarik ere zitzaien proposatu. Ba, nortik da, guk nola posizionatzen garen mugimendu horiek gertatzen direnean, zer proposatzen dugun, zer baliabide ditugun horiek errezibitzeko, eta nik ordut galdera. Ikusten baitut egungo egiturek, zerbitzu sozialek, instituzioek ez dutela bat ere horretara bideratzen. Eta hor badugula gogoeta bat bideratzeko, ari gara gure txikitasunean, ba, preseski ba, migrazioa pairatzen duten herri pertsona horiek eta aldu direna gurera, ba, eskein diezaiegun aukerak, hizkuntzatik ere, ba, bestelako harreman eta bestelako ba, bilakaera ukan dezaten lurraldean. Hori zen anekdota txiki bat, baina ez dena bat ere anekdotikoa nehiduriko eta gure zaitasunak ere gaur agerian ezartzen dituena, baina erronka bezala ezartzen duena. Hortan utzikut eta gero bukanen dugu manera bestelako gaiak aipatzeko. Ederki, eskerrik asko, bai, ja, pixka bat aurrera ere joan zara, itzuliko naiz lehen esan bezala, aurreneko galderara, Ruben Sánchez Bakaikoa, zure emango dizut hitza, Gasteizko Aldezarreko eta anitzateko dinamizatzaile ohi gisa, ba, pixka bat konta eguzu zein lan egiten duzuen migratzaileekin eta euskerak ze toki duen hor. Bueno, ba, egunon. Bai, entzuten. Bueno, placer bat. Xiberuako periferiatik Arabako periferia ez aitortura. Bueno, ni nabil egia esan deitu zen idatenean, pentsatzen baina niri zertarako, ze ja naiz ex bat, ez da egit. egiten ez duan lan bati buruz hitz egitera nator. Bueno, egia da, azken urtetan, ba, Alde Zaharrean ibili garrera bai, bueno, Goian elkartearekin, gero hitz egingo da Aitorrek. Eta topagunetik, bueno, eskaini zitzaigun lan bat, auzoko izeneko proiektu bat garatzea Alde Zaharrean. Egia da, auzoko proiektua berez pentsatuta zegoela herri oso euskaldunentzako, eta etorri ditzaigun Gasteizko Alde Zaharra, egia da Gasteizko Alde Zaharra aski euskalduna dela, baina bueno, Gasteizen gaude, ez? Eta auzoko proiektua da proiektu bat euskara harrera bat egiten saiatzen dana duela gutxi herrira heldutako pertsonekin. Orduan hor egiten da talde bat ba nolabait talde ideal bat da, ba, 10 lagun demagun, hor dago dinamizatzaile bat, bi pertsona euskara dakitenak eta beste ba 7-8 pertsona beste ama hizkuntza batzuk dakartzatenak eta hor nolabait ba atzo adibidez aipatzen zen ba inguruetako batean ba euskarak badaukala eta behar bada ba egoitzek apuntatu dituen gauza batzuk, ez? Ba eskaini aldugula gertutasun bat, eskaini aldugula konplizitate bat, eskaini aldugula, bueno, ba gurea hizkuntza gutxitua eta zapaldua izanik, ba bueno, beste pertsona horiek ere badakartzate beste hizkuntza batzuk, beste kultura batzuk eta orduan hor ba bueno, zan azkenean pertsona horiei ematea Euskal Herriaren lehenengo ezagutza bat, lehenengo hurbilpen bat, lehenengo euskararen lehenengo zantzu batzuk, baina baita ere haiek guri ba erakustean hor diren, nondi datozen, ze hizkuntza dakartzaten, ze kultura eta barez. Harrera, lehenengo harrera bat egitea horrela. Esan behar da, pizka frustrantea ere bazala, ba ikustea, ba, bueno, Gasteiz bezalako atzo Bilbotik etorri zen esan dut, Bilbo da handiena ez dakizel, bueno, Gasteiz, Euskal Herriko, barkatu, Euskal Herriko bigarren hiriburu handiena da. Beti, edo, bueno, ez gara azken putz, populazioz. Gasteiz bezalako hiri handi batean, batzuetan bi talde, hiru talde izatera heldu ginen, eta, bueno, gero haietako batzuk lehenengo hurbilpen hori, lehenengo ezagutza hori, lehenengo harrera hori egin eta gero galdetzen zutenean, bueno, nahi dut euskara gehiago, zer egin behar dut.
Ba, zer egin behar duzu, ba, euskaltegi batera joan, adibidez. Eta euskaltegi batera joan, eta 500 €. Uau! Wow. Ba, ekitoain diru laguntzak daudela, eskertu nik gutxi ezin diet eskertu etorkinei, ba, itzitzusia da, baina, bueno, etorri izana, eta, bueno, bintzat agerian utzi dituzte gure lotxa batzuk, ez? Adibidez, euskara ez dala doakoa, 2024. Urtean inon. Eta, bakit ez dala hemen gaudenon kulpa, baina duela gutxira arte ez gara o ez zarete esango dut konturatu euskara etzela doakoa. Areia, nik ikasi nuen amak ordainduta, ba, heldutan. Eta gero irakasle izan nintzena ekan, eta, bueno, ez egoen aekako logoa, baina itortu behar dut itxatxi ditu dala pegata batzuk, nun esaten genuen, si no sabes euskera, aprende. modu agresibo batean, Gasteizen, eh? Eta, esan dut, gero konturatu nintzen, neu, ez zala doakoa. Aleia, adiez, auzoko proiektura etortzen ziren pertsonek, haietako gehienek ikasten zuten gaztelania doainik Gasteizen. Gasteizen daude 2000-3000 lagun gaztelania doan ikasten. Doan, guztiz doan. Ez duzu eman behar dirurik eta gero bueltatzen dizute, ez, doan. Doanik eskatzen dut, beti behar badatzera pauso bat ematea da euskalgintzan, baina nik eskatuko nuke argi izan dezagun, nahi dugu euskara gaztelania edo frantsesa bezain doakoa izatea, bezain, ez gehiago, bezain. Orduan, ez papeli gabe, ez aurrena ematen duzu diru bat, gero bueltatzen dizute, ez. Zerrez. Eta hori da Gasteizko errealitatea, alegia egiten diozu pertsona bati, euskara harrera bat, oso atsegina, oso polita, kalitatezkoa, eta hori dana. Eta gero, ba, tamales, bidali behar duzu, ba, atzo esaten zuten, ze zailtasun dituzten haietako askok, ba, moldatu behar dute, bizi proiektu bat egin nahi dute hemen, askotan ez daukate denborarik, batzuetan sortzen zaie edo zaintza lan bat, edo lan bat, bueno, biak dira lan, baina esan edo bat ordainduta, eta euskara bera asteburuetan gauetan ikasi altzuten esaten zuten batzuek, ba, bueno, horri gehitu doakoa. Bueno, eta beste lana zan, bi aldiz egin dugu anitzak izeneko gauza bat, dala oso polita, baina anitzak izan da topaketa bat, egin dana bi aldiz Gasteizen, eta izan da topaketa bat, atzo aipatzen zuten 140 bat hizkuntza hitz egiten direla gaur egun Euskal Herrian, asko aldatu da, beraz, ba, duela 25-30 urtetik ona, eta anitzak topaketa horietan batzen genuen jendea, beren hizkuntzan, bueno, kafe, nola da, work, coffee, ateratzen zait coffee shop, baina ez da, nola da, wow, ezke, jode, ja, ez daugat, burua, bueno, hori bakoitza bere hizkuntzan hitz egiten, ba, mai batzuetan, eta hiru galdera berdin izaten, ez? Eta orduan ba biltzen ziren, ba, batzuk urduz, beste batzuk arabiera marokokoa, bueno, darilla, beste batzuk katalanez, beste batzuk bueno. Eta hiru galdera berdin egiten zitzaigun denoi, ba zegoen euskaldunen maila, beste papa. Eta ba, bueno, hizkuntzaren gainean, ez? Eta hor ondorioak bi edizioetan beti berdinak izan dira, eta dira, pertsona horiek nahi dute beren hizkuntza eta kultura atxiki, nahi dute zergatik, ba, bueno, beraien adalako, eta gero baitare, ba, ez dakit, ba, familia dauzkatelakoan, eta nahi dutelako beren aitita mamekin, ba, beren hizkuntzetan hitz egin alizatea inoiz hogein itzultzen badira, edo bideodei batean. Eta aparte, ba, bueno, maite dutelako, guk maite dugun bezala gurea. Eta bestea zan, euskara ikasi nahi dutela, eta beren umei irakatsi, eta baitare eurek, helduek, ba, atxik ez. Eta atzo adibidez, eguzki urteak esan zuen gauza harrigarri samar bat,
Eta izan da, kontuan hartuta iparraldeko inmigrazio gehiena, frantsesa dala, eta bueno, ba, frantziatik frantziara, beren ustez, doazen pertsona direla, hala ere, egin zuten inkesta bat kostaldean, Baiona, bueno, bam, zera horretan, Baiona Angelu Miarritzen, eta harrigarriki, jende ia gehienak nahi zuen euskara eskolan. Euskara, aski euskara eskolan. Hori olako inmigrazio berez nolabait komplikatuena hori gestionatzeko, ez? Baina pertsona hauek ere, ba hori adierazten zuten, beraiena atxiki nahi dute, baina ikusten dute euskara aukera bat bezala. Eta hori oso nabarmena da, eta Goianetik eta aurrekoan egin genuen erreportai bat baita ere Alearako, hemengo, bueno, astekari baterako. Eta oso argi ikusten zuten euskara aukera bat bezala. Beraz, ba, bueno, ja bukatzeko eta goitzek esan duen bezala, pertsona horiek gure aliatuak dira, ehuneko 80-an. Eta ez baditugu aliatu bilakatzen da tresnarik ez daukagulako horretarako. Edo biderik, edo zubirik, edo. Eta, baina berez, berez, ez dira etxai eta ez dira zailtasun. Zailtasuna da, aski tresnarik ez izatea. Atarratzeko famili hori adibidez, nola bideratu aldugun ikastola batera eta ez frantsesez ikastera. Bueno, hortxe. Eskerrik asko, Ruben. Zuen txanda, aurkezpentxo bat ere ustez baduzuela, Arantxa Kaminos eta Jasmin Kris, Lantxotegi elkartetik eta labatik elkarlanean. Vale. Ba, eskerrik asko gonbidapen arutzatzeagatik, oso konten gaude nire boteaz. Bueno, Iruñete gatoz, nire izen Arantxa da, Lantxotegin elkarte batean lanean nago. Kabia proiektuan, kabia azken finean, gazte migratzaile eta bertako gazteak elkartzen dituen proiektu bat da, non helburua inklusioa da eta batez ere egonkorrak diren harremanak sortzea. Orduan horretarako gurekin tza nagusia Harrera Kuadrillak dira. Harrera Kuadrilletan bueno, 6 hilabete irauten du prozesu horrek, eta gauza da 15 pertsona bertako eta 15 pertsona migratzaile elkartzen garela harremanak sortzeko, eta bueno, horretan gaude, ez? Bai, kaixo, egunon. Nire izena Jasmin da, barkatu. Iruñetik ere bai, bueno, orain Iruñetik. Labako kidea naiz, ez dakit ezagutu zuen Laba, akaso ja aitu duzu pizkat zeu zer, Laba proiektuak jaio zen duela 3 urte gutxi gora bera. Eta, bueno, pues, fisikoki Iruñeko bihotzean gaude, Gazteluko plazan, jende askok ezagutzen duela kafetegi bezala, ez? Sartzen zaite eta badago kafetegi bat, literalki. Baina fondoan dago baita ere oholtza bat, zergatik, Laba sortu zelako nolabait espazio kultural bat izateko, eskaintzeko, zera, agenda kultural berri bat Iruñari esklusiboki euskaraz. Ez dugu deus egiten gaztelaniaz. Orduan, proiektua sortu zen hasieran ideia honekin, ez, nolabait sortzeko euskalgintzatik, euskaratik eta batez ere esanen nuke gaztetasunatik ere bai, ze azken finean sortu genunok bere garaian 20-30 inguruko urte ingurukoak ginen eta ba orain daramatzagu barkatu 3 urte proiektu horretan eta gure bidea topatu zen Lantxotegi eta Kabirako proiektuarekin. Bale, gauza da, elkarre ezagutu ginenean, ba, galdera hogen eukala, ez? Beti, ez dakit aitzen den, ongi? Bai. Nola erakarri etorri berriak euskara eta euskaldunok nola hurbildu etorri berrietara. Gure jatorria, bueno, elkarre ezagutu ginen, Iruñan prestatu genuen ginkana interkultural batean, 10 talde elkarrera gilek edo parte hartu genuen, eta gure helburua zen alde batetik elkarre ezagutzea, toki ezberdineko, bueno, hirian bizi garen toki ezberdineko jendea ezagutzea, eta bestalde, talde elkarrera gile horietara iristea,
jakitarren ba zer egiten zuten eta espazio berri bezala ba ezagutzeko, ez? Orduan antolatzaileen artean Laba eta Arantxotegi ginen eta elkar ezagutu ginen, ez? Izan zen match bat Jasminek esaten duen bezala. Egin genuen match Tinderren, pues egin genuen match Lantxotegi eta Laba ere bai. Orduan hori, gure ekintza berez gaztereraz da Kabiako proiektua, baina bai ikusten genuena zen, ba euskal kulturarekiko eta euskarekiko nahi bat bazegoela, ez? Gerturatzearen, baina egunerokotasunan ez zegoela denborarik ematen, ba justo igual horri aurre egiteko edo egoera pixkat lantzeko, ez? Orduan ikusten genuena zen, ba euskarazken finean tresna dela elkarrarreman antzeko, euskaraz josten direla proiektu pilo bat eta hor nahi genuen hori egin eta baita ere nahi genuen harrera landu, ez? Askotan hori, pos, nola eskolan maistrek harrea egiten ziguten goxoki, ba bueno, pues etorri berriei, ez? Ba goxotasunez ba hori, ez? Harrea egin. Bagenekien nahi genuela ziklo bat osatu, justo aman komunean genituen gauza horietaz hitz egiteko, badaudelako gauza askoz gehiago batzen gaituztenak, pues hori ez, aldentzen gaituztenak baino, eta nahi genuen baita ere, ba, gure kulturan garrantzitsuak iruditzen zitzaizkigun horiek landu, ez? Zikloa itxia zergatik, ba, askotan joaten garelako olako ekintzetara, behin ikusten diogu elkarri, baina, karo, harremanak ez dira sortzen, osea harremanak behar dute denbora, behar dute prozesu bat. Orduan nahi genue izen emate hori sortatzea lehenago eta konpromezu bat hartzea, ba ziklonetan parte hartzeko, ez? Bale. Ari gara hitz egiten gure hasierako asmoei buruz, ez? Zer nahi genuen egin, ez genekin oso ongi, hasi ginen pixkat pentsatzen, nola plazaratuko zen elkarte hori. Eta sortu zen ongi etorri Iruñera. Ongi etorri Iruñera nola materializatu zen, ba, ziklo bat izan zen. Bost hilabetez, okeraz bana ez hasi zen, bai, urtarrian eta maiatzan bukatu. Pentsatu genuen, elkarteratze zikloa izenean deitzea, ze azken finean, ez genekin oso ongi ze kontatuko genuken, ze nolako eduki izanen luken zikloak, baina bai bagenekien elkartuko ginela. Orduan, hori egin zen, azken finean uste dut hasieran sortu genuen talde majo bat, hola, 15 pertsona inguru, erdi-terdi, esaten dudanean erdi da, erdi Iruñeko jendea, edo Nafarroako jendea, eta beste erdia, nabai patu dugu, etorkin, migratzai, etorkin ez zait hitz itxusia iruditzen, azken finean etortzen dira, etorri. Baina nahiko nuke deitzea mundu guztia etorkin tortzen balin badira, ez? Deitu etorkinak baita ere, pues ez dakit, Belgikatik datorrenak, ez? Etorkinak dira ere bai, ez? Edo Frantziatik datorrenak, etorkinak dira. Ez da ezer gertatzen etiarekin etorkinak. Orduan, bertako jendea eta kanpoko jendean nahi baitu deitu beste modu batez. Eta hasi ginen, elkartu ginen lehenbiziko lehenbiziko saioarekin. Helburuak zeintzuk ziren? Zen ikastea eta irakastea. Guk argi genuen ez ginela izanen euskaltegi bat. Ez gara euskaltegi bat, ez gara irakasleak, ez dakigu euskara irakasten. Baina bai badakigu nolabait loturak egin, ez? Atxikimenduak sortu. Eta hori egin zen. Lehenbiziko saioan harrera saioa egin genuen. Argazken ikusten duzuenak kartoi hori hemen ekarri genuen, hona ekarri genuen barkatu. Nolabait adierazteko hemen denok ongi etorriak garela. Izenak dioen bezala, ez? Ongi etorri Iruñera. Orduan hori adierazteko ba hizkuntza beti da gure ustez tresna ona. Hori bai, erantzuteko hasierako galdera bati zen nolako zubi hizkuntza erabili zenuten. Ba gure kasuan adibidez pentsatu genuen asko, baina erabili genuen gaztelania erabiltzea. Azken finean logistikoki oso zaila izanen zen hainbat hizkuntzetan egitea, bestaldetik euskara ikasiko lukete, berez euskaraz ezin genuen egin, eta hori da asmoa, ez, hurbiltzea euskarara. Orduan, hurbiltzeko behar dugu beste zerbait, ez erdian, tresna. Eta tresna, momentuz daukaguna,
zen gaztelania. Zergatik, ba, bertakoek bazekiten eta kanpokoek ari ziren ikasten. Orduan, ba bueno, zalantza askorekin gaztelania pentsatu genuen zanen zela tresnarik erresena nolabait, bere zailtasun guztirekin, baina gaztelania iruditu zitzaigun zubi bat, san bezala zubi bat, ailegatzeko euskarara. Azken fine horretara etorri ziren, ez? Egin genitu dain bat ezagutze jolasak, elkar ezagutzeko, eta batez ere gau izan zen gure zera ariketa nagusiena, ez? Eman genizkien hitzak horrela nahastuta, eta asmatu behar zuten nola esaten zen hitz bakoitzak zera, hizkuntz bakoitzean, ez? Azten mali mazaita da zerbait esan, ez? Eta gero, bazoden hitz batzuk, aman komunean berdinak zena, baina sanai ez berdinak zituztenak, eta orduan egin genuen nolako itxiera bat, ez? Osa, jert nahi itzena esaten zuten arantxa dela emaidazu hori, ez? Bai, egia da. Adibidez, aita aitza, amazigez, ere gauza bera zen. Orduan, pos hori ez, aman komunean genituen gauza horiek landu genituen. Bai, eta erabaki genuen baita ere saio bakoitzean ba, kantu batekin itxi, ez? Lehenbiziko saioerako guk eraman genuen kantu bat euskaraz, eta banatu genuen letra, noski ez zuten irakurri euskaraz, baina kantatu genuen, grabatu genuen, antzatu genuen. Eta honekin sortu genuen dinamika bat, esan genien, bueno, pues, urrengo klaserako, zuetako batek ekarri behar du kantu bat bere hizkuntzan, ez? Eta denok ikasiko dugu elkarrekin. Letra eramanda eta, bueno, bai, ongi. Vale. Hori lehenbiziko saioerako. Bigarrena, esan behar da baita ere, saio bakoitzean tematika bat, ez? Nahi genuen landu. Bigarrenean ahozko transmisioa. Ahozko transmisioan izan zen nolabait teoria eta praktika. Nolabait azaldu zen adibidez zer zen bertsolaritza, bertsoen bideo bat jarri genien, eta errepete gazte batek esan zigun, ostras, ba, nik ere, berazen Marokoko Rifekoa, zerez banaiz, ba, gu ere, gure zonaldean olakoa egiten ditugu, batez ere ezkontzetan, ez, bi fila egiten dire eta erantzuten dire bata besteari bakantatuz eta improvisatuz. Ba, momentu hortan hasi zen, konbertsazioa sortzen, ez? Zer gehiago, saio hortan justo, saio aukerez banaiz, otsaian zen eta bi egun beranduago bakorrika pasako zen Iruñetik. Justo estafeta kaletik eta gu gaude kokatuta estafetan. Ba, azaldu genien zer zen korrika eta sortu genuen korrika propio bat lekukoarekin mezu batean, esan mezu bat idatzi genuen eta sortu genuen lekukoan eta pasatu genuen korrika bat egiten Gazteluko plazan izan zen, oso graziosoa. Eta azaldu genien zer zen korrika, parte hartu genuen denok eta oso polita izan zen batez ere bi egun beranduago bidali zigutenean da bideoa, ahi korrikan parte hartzea, benetako korrikan, oso polita izan zen, eskerrak eskenekien zer zen, eta oso momentu polita izan zen. Zakitzer, bai. Bueno, banoa azkartzen zer ez dela ez dugu denboradik izanen, bueno, posaio dire besterik ez. Hirugarrenean, ba, gastronomia landu genuen, gastronomia beti da ere gai bat erresa lantzeko, zazkefien dira dakago zera ipartekatzeko, eta saio hortan oso, momentu berezia bizi genuen, zeren, parte hartzaile batek gonbidatu gintun bere etxera, bere txokora, Txantreako auzoan, eta egin genuen, tajin bat bai denon artean, hitz egiten kontatu zer zen bakoitzaren janariri gustukoenean, musika jarriz, eta egin genuen merkatuaren jolastxo bat, ez ikusten duzen bezala hemen behan, nolabait banatu genituen osagaiak den parte hartzaileen guztien artean, eta bakoitzak bazun errezeta bat eta lortzeko egiteko errezeta bat osagai guztiak behar zituzten, ez? Orduan ikasi behar zuten nola esan sagar bat, zakit, edo kilo bat, edo haragia, edo tabar, eta behin osagai guztiak lortuta denok egin genuen elkarrekin errezeta eta bukatzeko abestia. Laugarrena izan zen, kaso gehien gozatu genuena, nahi genuen plazaratu
First Dates telebista saioa da egin genuen, baino lehen zitak deitu genuen. Lehen zitak eta hasieran egin genuen, ba bueno, pixkat telebista saioan bezala, ba bakotxaren deskribapentxo bat bi adjektiboekin eta ba bueno, pixkat speed dating kontzeptua bezala, ez? Ba bi pertsona elkartzen ziren eta ba pare bat galdera bazituzten elkar ezagutzeko, nahi zuten hizkuntzetan galdera eginez ikasten eta bukaeran ba hola elkarrekin bikote bakotxa kontatzen zen nolako esperientzia izan zen telebistan egonen balira bezala. Eta hori da, hori zen adibidez. Hemen dokagu Amaia, 30 urte, ameslaria eta baldarra, moja, 29, demente abierta y amable. Eta bueno, azken saiorako errekirrolak landu genitun, ze azken finen hori zen ere alde batetik hizkuntza, baina bestaletik kultura ere bai, ez? Erik Kirolerako ba, memoria joko bat egin genuen, ba, landuz izena eta irudia, ez? Edo, eta azken finean ba, plazaratu genuen eginez, hainbat Erik Kirol proba Gazteluko plazan dele bai, sokatira bat ere izan zen bastante divertigarria. Eta bukatzeko, ze azken saio zen, ba, abesti bat egin genuen eta itxiera nolabait formal bat, eta diploma banaketa. Vale. Hori. Ah, vale. Zabaluko du bideo txo bat. Larritz demoraz, ondorio batzuk ekarri ditugu. Bueno, ba, esperientzia honi esker ikusten genuena zen, ba, Laba bezalako Iruñeko, ez, esanguratsua den toki bat guretzat, ba, behin hor proiektu hau eginda, ba, konfiantza hartzen zutela, ez, ba, Labara gerturatzeko edo bestelako kafetegi zein lekuen esanguratsuetara joateko. Gero, ba, euskararekiko harreman hori nola aldatzen zihoan, ez? Eta segurtasuna hartzen zuten akaso kafetxo bat eskatzeko, elkarra gurtzeko,
edota gurekin, ez, funtzionatzeko edo harremanantzeko. Gero ikusi dugu ere motivazioa sortu dela, ez, euskara ikasteko, pues bai, euskaltegietara zein eskola hizkuntza ezberdinetan parte hartzeko. Eta gero ikusten dugu ba azken finean olako ekintzek ateak irekitzen dituztela eta parte hartzea bultzatzen dutela ba beste ekintza batzuetan, ez? Ba adibidez, ziklora etorritako bigaztek etorri ziren gure proiektura, kabia proiektura, orduan orain daude gurekin. Mundialito antirrazistan justo irabazi zuten taldetxo hau, ez? Laban egondako taldea. Edota pues beste bik parte hartze, bueno, pues badaude jai batzordean, ez? Azpilagainako jai batzordean eta bueno, pues zanpantzarrez eta murgildu izan direla, ez? Ba, ba kulturan, ez? Eta hori laburbiltzeko, ba ikusten genuen ze garrantzitsua den proiektu komunitarioak egitea, ez? Azken finean behar bat dagoenean eta behar horri erantzuna ematen diogunean eta asetzen denean, ba funtzionatzen duelako esan nahi du eta pues behar hori badagola, ez? Aisialdea ikustea inklusio tresna bat bezala, erraminta bat bezala. Eta gero ze garrantzitsua denez, bizi naizen hiri herri edo auzo horretan, ba parte hartzea eta horren parte sentitzea, ez? Azkenean horrek suposatzen dulako prebentzioa, pues beste egoera batzuk ez emateko edo ongizate emozionala, ez? Ikitzen dutela ba sentitzen direnean horren parte direla. Gero baita ere, pues, era horizontalean lan egiteko beharra, azken finean jasatzen dituzten etiketak milaka, hamaika dira, ez? Eta betira migratutakoak, etorri berriak, eta ez dira... gazteak, hirien bizi direnak, hiritarrak, gazteak... Eta azken finean guseiatzen, bueno, lortzen duguna da, hori ez, elkarri begiratzea, eta pues, gazte garenok, ez? Pues, bueno, garenok, harremanatzea, azken finean. Gero kulturan iztasuna balio bezala, ez? Azken finean asko, osea, aman komunean ditugun gauzak askoz gehiago direla aldetzen gaituztenak baino. Eta hizkuntza ba ez ikustea handikapaz bezala, baizik eta tresna bat bezala, ez? Azken finean pues bai, ulergarria da eta ulertzen dugu zuazenean beste hiri batera eta hizkuntza ez duzunean menperatzen, ba azkenean sortzen dituela trabak, ez? Baina hori, ikusten genuen ba alde batetik gaztelera irakatsi, bueno, ikasi nahi zutela pues etorkizun horri begira, ez? Lana bilatzeko, pues murgiltzeko bertan lehentasun hoietan eta gero bai ikusten genuela euskera ikasi nahi zutela ja harremanatzeko bertakoekin, ez? Osea, sozialki ba gertutasun bat edukitzearren eta ba hori, ez? Beste ikuspuntu batetik. Eta amaitzeko ba bueno, pues perpausat gustatzen zaiola pilo bat pertsona bati ulertzen duen hizkuntza batean hitz egiten badiozu, pues hitzak bere burura joango dira, ez? Baina bere hizkuntzan hitz egiten balin baduzu, ba azkenean bihotzera helduko dira, ez? Orduan, borobiltzearren iepai. Ba, mi esker, Arantxa Jasmin, Gasteizera itzuliko gara kasunetan, Aitor Barriokanal Markinezekin, Goian elkartetik dator, ez da hemen aldezarreko proiektu ezitzailea, beraz zuri galdetuko dizut, ba, zein lan egiten duzuen, euskarak zein toki duen hor, eta gian lehen hasieran ere ja pixka bat lotu dute, ez da, aldeko ze elementu dituzten, zein zailtasun, baliabide falta nabarmen batzuk ere aipatu dituzte, eta, bueno, bota. Ba, kaixo. Ni hori Aitor naiz eta Goianeko kidea naiz. Goian ez dakit ezagutuko duzuen, baina aldezarreko proiektu ezitzaile komunitario bat da. Eta, bueno, sortu zen egin dela pues, 16, 17 bat urte, gutxi gora bera, ez dakigu exactamente data. Eta, bueno, pues, ikusi zen Gasteizko aldezarrean, pues, batez ere gaztentzako eta umentzako aisialdi, kalitatezko aisialdi bat edo pues, bermatu behar zela, edo zegoela eskaintza hori, eta, bueno, pues, eskola, hanpa eta beste bizilagun batzuekin, eta beste kolektibo eta jendearekin, pues, sortu zen proiektu hau. Oso hasieran oso txikia zen,
eta urteekin eta pues joan da bilakaera handia izan du eta orain pues esan dezakegu proiektu nahiko handia dela eta familia eta auzokide askok parte hartze dute bertan. Hori sortu zenean eta ikusi zen pues euskara leku garrantzitsu bat bete behar zuela proiektu horretan eta pues finkatu zen Goianeko hizkuntza bezala. Gero gida hezitzaile bat sortu zen, gida hezitzaile horren barruan daude sei zutabe edo sei irizpide eta euskara pues hoietako irizpide bat da. Eta bueno, eta egiten diren ekimen eta jarduera ekintza edo denan, pues euskerak dauka leku oso garrantzitsu bat. Gero ere pues elkartea guretzako oso, osea, aisialdian batez ere zentratzen da elkartea eta pues guretzako oso polita da datorrenean jendea eta igual pues zuek esan duzuen bezala ez dakitela ezta euskera existitzen dela aldezarrean eta pues Goianek egiten dien harrerarekin pues ja euskera de repente ez da modu arrotz batean asaltzen baiziketan pues asaltzen da modu atxegin batean konfiantzazko esparru batean eta horrek ere laguntzen digu guri gero beste ekintza eta dozein dinamiketan pues euskerak izatea parte garrantzitsua. Eta bueno, eta ere pues guretzako, osea guk egiten dugun lana pertsona migratuekin edo pues ez dugu bereziki lana egiten pertsona migratuekin, egiten dugun lana egiten dugu auzokideekin, aldezarren bizi diren jende guztiarekin eta hor ez ditugu pues ezberdintasun horiek ez ditugu zehazten. Dagoen jende guztia edo aldezarren bizi den jende guztia pues auzokidea da eta orduan zentzu horretan ez dugu pues hori lan berezirik egiten pertsona migratuekin. Eta gero pues hori gero daukagu bere beste proiektu batzuk orain ez dugu bakarrik lan egiten ume eta gazteekin, baizik eta familiekin eta bueno, eta Goianeko helburua eta da komunitateari laguntzea, pues beraiek berain beharretatik edo nahietatik edo zein dinamika sortzeakoan, pues Goianek laguntzen du dinamika horretan. Guk beti nivel guztietan umeekin, nagusiekin, familiekin, gazteekin, pues ja urteekin pizkate hori posibilbide hori egin dugu euskararekin eta beti adosten ditugu edo finkatzen ditugu mekanismoak edo gauzak, pues euskara bermatzeko ekintza horietan. Depende ekintza, pues euskara egongo da modu batean edo beste modu batean errepresentatuta. Eta zentzu horretan ba hori, pues beti adosten ditugu konpromesuak edo mekanismoak, pues euskara egoteko presente. Eta bueno, eta gero bestela aurrerago, pues zailtasunak edo hori zaiko. Ez, nahi badez bota eta jungo gara bueltan txandan. Bueno, zailtasun bezala ere, pues guk daukagun zailtasun bat da Gasteizko aldezarrea dela harrera auzo bat, sabes, Gasteizera datorren jendea lehenengo kontaktua Gasteizekin egiten du aldezarrean normalean, dago denetarik, eta gero ja mugitzen dira beste auzo batzuetara. Orduan bai, pues Goianekin egiten duten kontaktu horretan komunitatea eta sortzen da Goianen, baina gero alde egite dute beste auzo batzuetan. Orduan ere, pues zailtasun bezala hori euskera lantzeko orduan, pues desperdigatzen da pizkat jendea eta gero ere pues zailagoa da pues modu progresibo batean edo jarraituan lan egiten euskera, berez, zentzu horretan. Hor baliabide jakinen bat edo baten faltan sumatzen dezute edo ez dago zehaztuta? Bai, bueno, baliabideak, bai, pues, baliabide falta orokorrean elkartean, ba, euskagu pilo bat, eta pues, euskerarekin ere, pues, baliabide gehiago ondotorriko nintzarek. Eskerrik asko, bueltan igual, bueno, zer horrek aipatu duzu ez, batzutan harreman horiek mantentza igual zaila dela, ba, bueno, mugitzen direlako, zuekin itzuliko naiz, ez dakit zuek zailtasun hori lehen aipatu duzuten edo behintzat bai aipatu duzute ez, harremanak egitea dela helburuetako bat, ez dakit gero lortu duzuten harreman horiek denboran mantentzea edo horrekin esperientziari baduzuten. Oso, igual taldetxoan baino nik uste dela gehiago sortu dena gerora, ez? Azken finean
nola parte hartu duten beste esperientzia batzuetan eta nola sortu dugun bai inkluso beste harreman batzuk, ez? Osea, kostatzen dena pilo bat da, hori, ez? Harremanik egonkortzea. Horregatik ba saretzea edo pues hori ez, talde elkarrera gile ezberdinak kontaktuan egotea eta proiektu berriak sortzen egotea oso garrantzitsua da eta hori, pues harremanak sortuak badaude, baina bai, pues kostatzen da nikuste, ez? Da erronka bat. Bai. Ta bueno, beti zailtasunez aritzen gara, dakit aldeko elementuak ere detektatuta dituzuen, bueno, proiektua garatzeko orduan eta euskera txertatzeko orduan, ba bueno, izan daitezke jarrerak edo espero etzen duten zerbait lagungarria gertatu zaizuena. Ba, gure kasuan justuki, bueno, proiektu martxan jarri genuen nolabait lehenbiziko ate bat irekitzeko. Ez genuen esperon inongo ondorio handirik, baina bai jaso genitun alde batetik ba, gazte bat hurbildu zena ongi etorri Iruñerara, ba, bera ere adibidez izena eman zuen euskaltegian, euskara ikasteko, oso talde txikia zen, orduan, bueno, zera, ondorio handirik ez dire izanen, beste bi ere ba, ikusi duen bezala argazkian, jai batzordean apuntatu ziren, auzoko jai batzordean apuntatu ziren, eta zanpantzarrak egin ziren, edo beste hainbat gazte azken finean, gure aldetik bakarrik, nik ikusten dut, iaia bakarrik puntu positiboak, azken finean harremana sortu genuen, gero mantendu ezakit, oso ongin duela definitu mantendu, azken finean ba, bertako jendearekin ere ba, ia ezagutu ziren, aurpegiak jarri genitun, eta ezkartzen garenean ba, urbiltzen gara, hitz egiten dugu, agurtzen gara, eta nik jaunekin egine dago lehenbiziko pausoa, eta pausorik akaso zaiena, ez? Apurtu ate hori eta ezagutu. Euskarari begira, esan bezala euskaltegiarena, baina baita ere, badidez, ni badago gazte bat taleontakoa, idazten didanean WhatsAppez, akaso ezin dugu elkarrezketa handirik izan euskaraz, baina bai, lehenbiziko hitzak beti dira, kaixo zer moduz, Jasmin, gaizki datetak, perfecto, kaixo zer moduz, Jasmin. Orduan ni honekin, sanen nuke, bakarrik ondorio positiboak, ez? Mi esker, Ruben Egoitz, zuen ganare itzuliko naiz, lehen hasieran aipatu dituzue, gogoa zenuten, zailtasun eta erronka batzuetan behintzat sakontzeko, Ruben zukera aipatu dezuagian euskera aldeko elementoiek ere aipatzeagatik, ba, aukera ere ba, moduan ikusten dutela, gure aliatuak direla. Bueno, konturatu naiz lehen pixka bat negatibo hitz egin dudala, orduan, orain positibo tokatzen da. Eta aitor ere gonbidatuko dut, ezagutzen dugun ez elkar eta konfidantza gonbidatuko dut. Eman, positiboa. Goianeko gauz, eske jendeak ez du ezagutzen goian. Osea, Gasteizkoa, no, ez dakigu saltzen gauza. Baina, bueno. Bueno, a ber, esan nuen, a ber, lehen eske pixka bat haserren nago, orduan ez da... osea, auzokon izan ditu gauza zoragarriak. Auzokon eta Goianen parte hartutako atzo abidez hemen hitz egin zuen Rubak, ba, ibili da Goianen eta auzokon, eta euskara ikasi du, eta mai honetan behar bada ez, baina bestela euskaraz egiten du, parte hartzen du euskaraz bileretan, bera bezala Hafsa dago eta Fatima eta beste hainbat, beraz, osea, Goianetik eta auzokon eta bar parte hartutako pertsona batzuk euskaldundu dira. Eta egin ditugu bizkotxoak eta egin ditugu osapila bat. gertatzen dena da, batzuetan daukat sentsazioa hain gaizki gaude, butatzen dugu puzker txiki bat eta iruditzen zaigu kristona izan dela. Eta orduan, osea, nik esan nahi nuena zan, kalitatezko harreman horiek izugarriak izan dira, horrek erakusten du aliatuak izan daitezkela, baina gero, errealitatea da, 3000 lagun ari direla doan gaztelania ikasten eta Espainiako historia ikasten EPAN, vale, hori da
Hori da Paco, osea, lortzen dugu behar bada taldetxo bat egitea, sekulako harreman ederrak eta sekulako gauza politak, baina egoera bere osotasunean bestea da. Eta ez gara iristen 185-era, ez, 189-ra ez gara iristen. Orduan, osea, ze batzuetan euskararen munduan daukat sentsazio hau, ez? Como, ba, egiten dugu proiektu bat, ez dakiz zer, eta ondo, osea, egiten dugu alduguna. Baina egoera, osea, izan beharko litzateke edozein txapa hasi eta, bueno, hau da egoera. Euskara ez dagoak, ez dakiz zer, pa, eta orduan, bueno, saiatuko gara han hemen gauzatxoak egiten. Eta horregatik nago haserre. Bueno, orduan, atzo adibidez, bueno, ez dago ordezkari politikorik hemen ja, ez? Bueno, baldin badago errespetuz esango ditu gauzak. Atzo adibidez, Bilboko udaleko euskara arduraduna etorri izan, eta lehenengo gauza esan zuen, eta eskerrik asko honestitateagatik, nik etorkini buruz ez? Bueno. Eta gero, Gipuzkoako Diputazioko giza eskubide eta ez dakiz zen oso luzea, eta beak esan zuen, eta guai, bueno, izena da oso luzea, baina departamenturi txikien agara diputazioan zuzendari eta biok gaude. Ordan, euskara eta inmigrazioa lotzeko oso adierazgarria da instituzioetan batak zein besteak ze harreman duten, osea, respetu guztiarekin, baina hori da egoera. Orduan, adibidez, guk Goianetik aurkeztu genuen proiektu bat Gasteizko udalean arrakastarik izan ez zuena, eta bueno, nik esplikatuko dizuet ze motor saldu nahi izan genuen, behar bada zuen lekuetan asmatuko duzu ze atejo eta anistasuna euskara edo egunen batean biak egingo duten match. eta hor, ez? Baina bueno, zer eskaini aldu estaturik ez duen Euskal Herriak, hizkuntza gutxitua, zapaldua eta papapa izan da, eta Espainiak eta Frantziak eskaini ezin dutena. Ba, eskaini alduguna da, herri bat, eta lehen nik uste egoitzortu izi joala, herri diferente bat, alegia, Frantziak esaten dizuna da, frantsesa da errepublikaren hizkuntza bakar. Eta Espainiak ere, bueno, pixka bat gehiago, ba, behartuta esan zuen, ba horrekin, ez? Eta orduan guk eskaini alduguna da, mitu guk eskaini aldiztuegu Euskal Herriaren eraikuntza bat, non zuen hizkuntzak eta kulturak aintzat hartuak izango diren, eta izango gara horretan konplize eta bide lagun. Eta orduan, pentsatu genuen, pues, anitzak egin dugu bi aldiz, beti ateratzen dira ondorio berdinak, egingo dugu beste egun bat, beste kanpaina bat, beste propaganda zera bat, ezakigu zer egin instituzioetan, atera panfleto bat, eta egin dugu auzoko, eta hor ze ondorio ateratzen genuen. Bueno, pues, guazen harrapatzera 10 lagun, bestelako 10 hizkuntza bat dutenak, eta formatuko ditugu euskaran, eta formatuko ditugu garabidek adibidez egiten duen bezala, baina kanporako beharrean, barrurako, beren hizkuntza eta kulturen transmisioan. Eta emango dizkiegu pertsona horiei, behar bada hortik lan bat egin dezaten aukera. Eta ze lan da? Bueno, pues, zu formatu dituzu euskaraz, eta formatu dituzu beren hizkuntza eta kulturen transmisioan, eta orduan, batetik, beren komunitateetan, beren hizkuntza eta kultura transmititu dezaten. Umei, helduei, nahi dutenei. Eta horretarako aukera. Pues, eskola batzuk sortu, Wolofa, Katalana, edo, bueno, gaur egun dauden, 140 hizkuntza horiek hemen transmititu eta jorratu ditzaten. Eta gero bestetik, nola euskaraz ere badakiten, gonbidatuko ditugu, beren herriko berri, eskola, institutu, gizarte etxetan, bueno, Gasteizen daude gizarte etxe pila bat. Horretan oso onak. Inalda ikastaro batzuk, bueno, behar bada lehenengo 10 saioak Wolofera, beste 10 saio urdu, ez dakiz zer, vale. Institutuetan kontatu aldute nolakoa den beren herria edo beren herriko ipuinak kontatu euskaraz eta aparte beren hizkuntza pixka bat erakutsi eta bar.
Seguru nago, hain Euskararen munduan nola koloreak asko gustatzen zaizkigun, pertsona hauei sortuko zitzaiela holako zera pila bat. Hau da, Euskararen... Da, beren herria eta beren kultura eta beren hizkuntzako berri ematea Euskaraz guri. Eta Euskara izatea bere jentzako horretarako zubi eta harrera. Eta orduan, lortzen baldin badugu, beraiek, beren hizkuntza eta kulturen transmisioa Euskara bidelagun izan da, ba, bueno, aktibatuko ditugu komunitate batzuk, arazo berdintxua daukatena. Zer, adibidez, Ramon Majo eskolan, ba, gu egote ginen Rubarekin, eta Rubak esaten zigun, jo, hitz egiten diot arabieraz almari, eta erantzuten dit gaztelaniaz. Ah, pues, niri ere pasatzen zait hori batzutan. Eta, osea, beraiek ikusten badute, bestelako mundu bat, bestelako Euskal Herri bat egin aldugula, nun ez dan monolingüea izango, monolingüe imperialista bat izango, eta kolonialista bat izango, ba, bueno, ez dugu dena lortuko, baina behintzat aktibatuko dira komunitate hauek gurearekin batera. Eta hori da, osea, nire ustetan gaur egungo baldintzetan, behar bada ez diru gehiegirekin egin alden zerbait. Eta beraiek anitzakeen eta beraiek botatze dutena, nahi dugu gurea txikitu eta nahi dugu euskera. Bueno, ba hortik jo pizka, kontuan hartuta, dagoen, bueno, atzo aipatu zan, segregazioa, osea, mila movida, oso gaizki egiten ari garenak. Eta segur asko bueltarik ez dutenak hemen, osea, antolatzen ditugun, osea, ja, oso gaizki egin dago. Bueno, ja. Bueno, takite puntu positibo hori hartze aldera. Egoit lehen Ruben berak ere esaten zizun, eazu ere hortik zindoazen, lehen aipatzen zenun, bueno, Euskaldun egiten garela, eta agian zapaldu izaera hortatik, edo zapalduak izateko ezaugarri hori komunean izan da zerbait egin daitekela, ezakit non ikusten dituzun zuk zailtasunak eta aldeko elementuak edo zein baliabide dituzuen faltan. Lehenik eta behin agian aipatzen dituzuen hemen aldagaiak Ipar Euskal Herritik eta gero ondotik frantses estatutik begiratuz ez dira bat ere berdin bizi. Eta lehenik eta behin egun euskaldunak, euskal komunitatea, frantses estatu zentralistaren begi horietarik eta komunikabideetan diren zeharlerro nagusietan kokatuak gira musulmanak, gainerateko minoriak kokatuak diren leku berean. Eta tratamendua antzekoa izan da, eta da. Ordan hori ez da antzi behar biztatik, gero bigarren aipatzen da segregazioa. Nik segregazioa pairatzen dut euskaldun izateagatik egunerokoan atarratzen, Maulen, euskaraz behiten naizena zerbitzu publikoetara eta erraiten didatenean frantsesez badakidala eta frantsesez egin behar duela. Man hori ez da berdin bizi toki guzietan. Hori ere, eta hori Euskal Herriaren parte da eta hortaz jabetu behar dugu diskurtsoak eraikitzen ditugunean. Zailtasunak eta alde baikorrak zintzuk diren, agian hartzeko lehen hartu duan aria, agian errepikakor izango naiz, baina hastapena besterik ez. Ordan, aipatut autuarena, lehena, bizik importantea da autu bezala ezaugarritzea. Horrek bereizten bai gaitu, parte handi batean hizkuntzekiko dagoen harreman hortarik edo estatuek duten hizkuntzekiko harreman hortarik. Bigarrena da, autuari bidea eman behar zaio. Eta autuari egun Ipar Euskal Herrian bidea ematen dion bakarra murgiltze eredua da. Eta murgiltze eredua burutik buru proposatzen duen bakarra ikastolak dira. Hortaz ere, jabetu beharra dago. Eta ustut, erran ez beti hobeki da. Hirugarrena, azken batean, ondotik erran nahi duena zer da, badirela hor aldagai batzu kontutan hartzekoa, bada bat kontakizunarena, biziki importantea. Hizkuntzekiko, anistasunarekiko, kulturanistasunarekiko, eta hori gure egin behar dugu. Bigarrena da ikuspegiarena, nundik begiratzen den, hori ere biziki importantea da. Eta horiek denak erranik, horra gertzen zaizkigu, erronkak ikusirik zintzuk diren, oztopoak edo oztopoarriak direnak. Eta bat da, egun Ipar Euskal Herrian diren instituzioek nundik begiratzen duten hizkuntzaren korapiloa. Izan migratzaileak mugitzen direnean, bertara du direnean, edo bertan bizi direnei begira ere.
zein da diskurtsoa, zein da posizioa, zein da jarrera. Eta hor biziki argi dugu, euskarak ez duela lekurik. Izan zerbitzu sozialetan edo instituzioetan, populazio mugimendua gertatzen direnean, inoiz, inork ez dizu proposatuko, euskararekiko gutxieneko hurbilpenik Euskal Herrian bizitzeko. Hori da errealitate bat. Oan, oztopo bat da errangabedoa. Eta ondotik, ludena da, gu hezkuntza eremuan ari garenean, baliabideen korapiloa. Baliabideen korapiloa gure erronka denean Euskal Herrian bizitzea, Ipar Euskal Herrian bizitzea, erabaki duten guztiei Euskararen autua egiteko baldintza egokiak proposatzea, horrek ikaragarriko erronka suposatzen dugu, eta egun estatuak emaiten dituen baliabideak zinez apurrak dira, eta egiten dugu aldugunarekin. Adibide bat emanen dut, erran bezala, guk funtzionatzen dugu ekosistema bat izango bagina bezala, ala pentsatzen baitugu egin behar dela, eta ekosistema horretan guztiek izan behar dute beren tokia, eta gurasoen lekua biziki importantea da, eta errol aktibo hori barreratu dezaten biziki importantea da. Gehienak frantses ere bakarrak dira, badira ere bestelako hizkuntzak hitz egiten dituztenak, baina egungo egunean gehienak frantses ere bakarrak dira, eta familia horiek euskarara hurbiltzeko, hau da, sehaskak diru laguntzak proposatzen ditu euskaltegian izena eman dezaten. Bide egungo errealitatea. Eta iduritzen zaigu biziki importantea dela. Orduan, diru laguntza horiek bideratzen dira, baldintza sozial batzuetatik bera daudenei, ez guztiei, hori ere importantea da. Hortan gaude, orduan, alde baikorrera jotzeko, iduritzen zaigu sortu den ekosistema horrek ainitzera egiten duela lurraldean, eta lehen aipatu duzu zeiguzkik esan zuen hori atzo, bat da kanpotik Euskal Herrira bizitzera etortzen direnak, beraz, lehen bezala bereiziko dut, hautatu dutenak, migrazioa hautatzen dutenak eta migrazioa pairatzen dutenak bereizten ditut. Hautatzen duten horiek dute gehien bat horrela adierazten. Pairatzen dutenak erradarretatik kanpo dira, hizkuntza gogoetak edo gainerakoak bideratzen direnean. Baina hautatzen duten horiek ikusten dute hizkuntza zerbait baikor bezala. Baikor, baina hainitz badu folkloretik, ezpeletako piperretik, beste dezertik baino, hori beste afera bada. Baina baikor dute, orduan hori ala erranik bada dinamika bat hortara bideratu duena. Eta dinamika hori da preseski ekosistema horrek eraiki duena. Eta egun, arrutasunen zerran daiteke, Ipar Euskal Herriko operadore kultural nagusia, Euskararen kulturalen operadore nagusia ikastolak direla. Hori alde batetik, arrutasunez, baina tamalez, inbatean, ze diot instituzioak ez dutela gobernan egiten, hori beste arazoa da. Eta bigarrena da, ustut biziki importantea da, ikastolak soziabilitate bektore bat bilakatu direla. Eta beraz, ikastoletara hurbiltzen diren familia horiek aurkitzen dute soziabilitate bat eraikitzeko bektore bat. Taloak eginez, ez bakarrik. Eta hori ere biziki importantea da. Beren lekua egiten da, eta nolarran ezberdintasunak gainituz eta aniztasunera bideratuz. Nik hor dugun arazoa da, txipitasunetik animalekoak ditugula erronkak, eta nahi genukeela, erran bezala, immigrazioa pairatzen duten horiei, autua zinez baldintza honetan egiteko manera eskaini. Eta gogoetak ere hortik ditugu. Ematen du garela bastante negatibo edo ezezkor edo ez dira alde puntu asko ateratzen, baina nik nahiko nuke aipatu edo bueno, gutxienez hori da nire irudikapena, uste dut hemen aritzen garenot, aritzen ari garela aldugunarekin, ez? Bakoitzak bizi den bere errealitatean, justuki hemen aipatu da periferia hitza, bueno, honekin ados edo egon edo ez, Iruña ere kokatu daiteke erres periferian, eta gure kasuan hori da pixka bat txikitasunetik eraiki, ez? Ez dugu asko egiteko honekin, alde batetik, zergatik, bat dirua. Dirua, klabea da, gure kasuan adibidez lagan, ezin dugu bizira, Nafarroako gobernuak ematen digun diru laguntzari gabe, ez? Diru laguntzaren pean gaude, eta Nafarro gobernuak euskararen alde dagoen edo ez? Ez dakit. Beste aldetik, aipatu da, herri egitea dela klabea, oso ados nago honekin, eta hizkuntza oso lotuta dago honekin, eta nola egin herri, bueno, nik ez dakit definitzen oso ongi zer den herri, ba, direz,
kasuan paretesi txiki bat, ni ez naiz hemengoa, ni ez naiz euskal herritarra, baina euskalduna naiz. Eta horrela ikasi nuen euskara, ez? Herri eginez eta nire irakatsi zidaten egiten zer den herri eginez eta honekin niretzat hori izan zen zerbait nola esan atraktiboa, ez? Nik nahi nuen ikasi euskara parte hartzeko gizarte horretan, ez? Sare horretan. Orduan ikustet etorri gara gaur gure musikita kolore eta loretxo honekin jiji jaja eta ongi egiten dugu irinekoak izateko, baina berez hori da, ez? Saio bakoitzen bai zegoen hurbiltasun hori zera irizpide kulturalarekin, zer den bertsoak egitea, zer den korrika, zer den euskalduna sentitzea, zer da hizkuntza, nondik datorren, zeintzuk dira simbolo horiek, bai, ez, gustatzen zaizkizue, bai, ez. Bueno, zer nolako ekarpenak egin dezakegu elkarrekin parte hartzeko gizarte horretan. Nire kasuan horrela izan zen, ba, adibideren bat bertakoa sentitzeko, euskalduna sentitzeko eta espero dut ongi egin dugula. Mi esker bostoi, bueno, bost minututxo edo badauzkagu norbaitek galderarik edo baldin badu. Arina, oso interesgarria dituz, komentatu duzuna lehen zapalduen nortasunak mobilizatzen, baina nik esango nuke azken bola da honetan, badagola diskurtso bat, dekolonialismoaren barruan eta movimentu feministan zaudeten emakumeok ezagutuko duzue, emakume arrazializatuen errealitateari buruz. Da horrek zer esaten du, gu eta gure borroka nazionala privilegio txuriaren parte direla. Nola emango diogu buelta horri guztiontzako? Bueno, nik bakarrik eskertu iparraldetik datorren diskursoa, bai atzota bai gaur, hegoaldean ez da horrelak horik entzuten, nik uste dut gehiago begiratu behar dugula ikasteko, iparraldean gertatzen ari, eta batez ere gauzak zein garbi eta zein gordin azaltzen diren, zemen dana doa ondo, eufemismoen gainean hitz egiten dugu, dana gara nahi arreba eta barrez. Eta pixka bat, Rubenek egin duen hausnarketarekin ere ados, ez? Baina uste dut, hasi behar dugula eremuak banatzen, zen, nik hor uste ditut Jaurlaritza eta Gasteizko Udala, eta benetan zalantzasko sortzen zaizkit, ez da? Egungo Gasteizko alkatea Euskaltzaletik ez dauka ezer, zertxo ere. Eta Jaurlaritza Euskalgintzan egiten ari den lanaz, luze itzein genezak, ez da? Azteko eta behin, izuz politika daukalako, irogarren mailako eskalafui batean. Zailur ordetza bada. Zailur ordetzak ez du sailean ere eragiten. Osa, bere eragin ere mua, hortik beherakoa da. Eta hori, erabaki politikoa da, aspaldi hartu zena, bere garaian izkoz politika lehendakaritzen egon, eta hor dutik ikusi dugu, zebilaka era izan duen, Jaurlaritzaren izkoz politikak, EITB ikusi besterik ez dago, ez? Eta hor da, nik uste dut, egia da, Rubenek esaten duenean, jode, Puskaz txiki bat botatzen dut, emate du, kristo nahi deula, ez? Kau, ezke Puskaz txiki bat botatzen ditugunok, Euskal Gintzako okidea gara. Erakundeek ez dute ezer edo oso gutxi egiten. Baina gero euskaltzale agertzen dira, eta guk batzutan laguntzen diegu. Eta nik uste dut horretaz ere hausnartu behar dugula, ez? Hitz egin duenean, ez nahi hausartu gura handi eta sartzea, errandu duan bakarra da, hizkuntza zapaldua ez mintzatu nahiz, eh? Hola, hortzaz, ez nahiz bestelako guret. Ba ez nahiz bestelako guretan sartuko, ni saska hizkuntza ere moan ari den egitura baten ordezkari bezala heldu nahi zonat, eta importantea dela hizkuntza zapaldua den kontzientzia hori izatea. Ez baita berdin ikusten, ez baitira berdin ikusten erronkak. Eta hortik begiratu behar digula pentsatzen dugu. Bueno, eta nik erantzutera ere nahi zelduko, baina sabiez, privilegio zuria gainditu alda, benetan osea, ez bakarrik harrera, baizik eta bide, borroka bide lagun eta ematen badiegu beraiek benetako aukera erreal bat beren hizkuntzak eta kulturak hemen garatu ditzaten gurekin batera. Alegia, ez da bakarrik euskarara etorri, jakina euskara da Euskal Herriko hizkuntza, baina osea, eta ez
ez da bakarrik eta egiten dugu, osea, goianetik egiten da sukaldean solasean eta guai dago, osea, larun batetan elkartzen gara eta auzokide ezberdin batek beti errezeta bat prestatzen du eta pues janalduzu larun bat, bueno, irabetean behin, ba, mundu osoko platerrak, guai. Baina, osea, hortik arago, ba, benetan, bueno, eraiki dezagun herri bat ez dana monolingüea. A ber, hori absurdua esate euskararekin. Ados. Baina bidean, erakutsi dezagula ez daukagula bakarrik interes bat, osea, benetan interes bat daukagula haiekin. Ez, haiek pertsona bezala eta beren hizkuntzak eta kulturak eta beste gauza asko egin nahi dituztela. Gorde, atxikitu eta zera. Eta hori egiten badute euskararekin, euskara bidelagun izanda, euskal mundua, ba orduan hasiko gara pizka bat harremantzen parez pare. Eta ez horrela. Bueno, ba, mentxe utziko dugu, kaferako tartea dauka gorain, amabiak eta laurdenetan izango da hurrengo saioa, beraz, bueltan, elkartuko gara. Eta eskerrik asko zuen bostoi noski. Txalo bat.